Kaixo, aurreko saioetan klima aldaketa hitz egiten aritu gara, baina gehien bat begiratu ditugun edo jorratu ditugun gaiak izan dira gizakiaren ikuspuntua gehiago jorratzen duten gaiak. Besteak beste, elikadura, nekazaritza, energiarekin dugun arazoa, eta hainbat eta hainbat gai. Oraingoan atzera egingo dugu pausoa eta hasiko gara klima aldaketaz hitz egiten, baina beste ikuspuntu batetik. Gehiago naturaren ikuspuntutik, klima aldaketaren azpian dauden prozesuen ikuspuntutik, eta honi jarraiki hainbat gai landuko ditugu, ozeanoa, basoak, ibaiak eta beste hainbat. Beraz, has gaitezen eta ongi etorri. Askotan hitz egiten da, asko entzuten da klima larrialdia, klima orokorrean zer da klima, zer da eguraldia, ez berdinak aldira. Hor badaude gai pilo bat eta badago oraindik sinestu ere egiten ez duena, klima aldaketa benetazko dena, sinestu ez duena edo sinetsi nahi ez duena, ez da izango arrazoirik ez dagoelako. Eta, pertsona hauek esaten dute eguraldian ez dela horrelako aldaketarik edo sumatzen esateko klima aldaketa benetazko prozesu bat dela eta benetan gertatzen ari dela. Baina gauza da eguraldia eta klima ez direla gauza bera eta ez direla berdin aldatzen ez da ere. Eguraldia da une eta leku jakin batean atmosferaren egoera, ez? Kontutan izan daitezke presioa, temperatura, prezipitazioa, hezetasuna, haizea, hor badaude hainbat faktore eguraldian, egiten duen eguraldian parte hartzen dutenak, hodeiak baita ere, zenbat hodei dauden, eta elementu klimatiko guzti horien kombinazioak sortzen du eguraldia. Izan daitekena egunetakoa, egun batzuen zehar mantentzen den eguraldia, batzuetan oso egonkorra izaten da, eta baita orduetan aldatu daiteke eguraldia, goizez ona, arratsaldez txarra, eta minutu batzuetan ere aldatu daiteke, hau da nahiko aldakorra da eguraldia. Eta, klima da eguraldiarekin alderatuta egunero eguraldiaren edo elementu klimatiko horien datuak biltzen joaten bagara, esan dudan bezala temperatura, prezipitazioa eta aipatu ditudan elementu horien bataz besteko bat egiten badugu leku edo denbora epe luze batean, normalki 30 bat urte izaten direna, lortuko dugu eremu bateko klima, eta 30 urte horietan zehar izandako klima. Beraz, leku batean eta denbora jakin batean egin duen eguraldiaren bataz bestekoa da klima. Ez dira berdina beraz, klima eta eguraldia, eta beraz ezin dugu esan klima ez denik aldatu, eguraldia ez delako aldatu. Beraz, baita ere, klima horiek aztertuz, denbora jakin batean, eta eremu jakin batean dagoen klima aztertuz, taldekatu daitezke baita ere, eta hor lortzen ditugu klima ekuatoriala, tropikala, basamortua, klima esteparioa ere badugu, subtropikala, mediterraneoa, hor klima pilo bat ditugu, gurea izango litzeke epela, eta polarra, muturreko edo klima muturrekoena, klima polarra izango litzateke. Azken azalpen honek, lurrean ditugun klima ezberdin hauen multzokatze honek, bidea ematen dit lurreko kliman erabateko garrantzia duen prozesu bat azaltzeko. Eta hau da zirkulazio atmosferiko orokorra. Zirkulazio atmosferiko orokor hori izango litzateke aire atmosferikoak eskala handian egiten duen mugimendua. Eta energia
lurrean banatzen du zirkulazio ozeanikoarekin batera. Hau zergatik gertatzen da, lurrean eremu batzuk energia gehiago jasotzen dutelako eguzkitik beste eremu batzuk baino, beraz, toki batzuetan energia gehiago pilatzen da, adibidez ikusiko dugun bezala ekuatorean, eta energia hori bidaltzen da horrela zirkulazio atmosferikoaren bidez. Aldakorra da, hau da, urte batetik bestera aldatu daiteke, baina bere oinarrizko funtzionamendua nahiko konstantea da. Eta zerk baldintzatzen du zirkulazio atmosferiko orokorra? Gehien bat, esan dudan bezala, ekuatorearen eta poloen artean dagoen energia desberdintasunak, hau da, ekuatorean eguzkiak gehiago ematen duela poloetan baino, eta bigarren faktoren garrantzitsua izango litzateke lurraren errotazioa. Prozesu hau, zirkularra denez, berez edozein lekutan hasi genezake prozesua azaltzen, baina ekuatorean hasiko gara. Bertan, esan dudan bezala, lurreko beste edozein lekuetan, baino gehiago jotzen du eguzkiak. Eta, gehiago, esan nahi dut, denboran zehar, adibidez, egunean zehar 12 orduko eguzki orduak dituztelako, urte osoan zehar, ekuatorean, eta bestetik baita ere lurraren errotazio ardatza aitzanda dagoen ez pixka bat, justu ekuatorean da gehien ematen duen eremua. Beraz, bi arrazoi horiengatik ekuatorean eguzkiak gehiago ematen du eta bero gehiago akumulatzen da ekuatorean. Beraz, eremu hontan eguzkiak asko jotzen du. Eta atmosferako aireak ekuatorean beraz gora egiten du, berotu egiten delako, eta dentsitatez badakigu gauzak beroago dauden elementuak goruntz egiten dutela. Hori konstantea da urte osoan zehar, baina esan dugu aldaketa gertatu daitezkela, urte batzuetan eguzki gehiago dutelako, beste urte batzuetan gutxiago, baina gutxi gorabehera konstante mantentzen da urte osoan zehar. Beraz, regla orokor bezala esan dezakegu ekuatorean aire beroak gora egiten duela. Eta hemen bigarren baldintza sartzen dugu, lurraren errotazioa. Lurrak denok dakigun bezala bueltak ematen ditu, bere ardatzean, eta mendebaldetik ekialdera biratzen du, erlojuen kontrako norantzkoan. Horrek lurraren gainazalean, hau da, lurraren gainazala izango balitz, horizontalki mugitzen den edozein fluidori indar bat eragiten dio. Eta desbideratu egiten du. Indar horrek Coriolis izena du, eta esan bezala lurraren gainazalean mugitzen den edozein fluido desbideratzen du. Ipar hemisferioan Coriolisen indarrak eragiten du fluidoak eskuinerantz desbideratzea, eta hego hemisferioan berriz kontrakoa gertatzen da. Fluidoak ezkerralderantz desbideratzen ditu. Beraz, Coriolisen indarraren ondorioz, ekuatorean gorantz igo den aire bero hori zabaldu egiten da, bai ipar hemisferioan, bai hego hemisferioan, Coriolisen indar horregatik. Eta beroa distribuitu egiten da, ekuatoretik iparralderuntz eta hegoalderuntz barreiatzen da. Baina aire bero hori mugitzen doan bitartean, garraiatzen doan bitartean atmosferatik, beroa galtzen doa, lurrean beroa uzten doa, eta presioa gorantz doanez, baita ere lurretik atmosferara ura lurrundu egiten da. Hau da, presioa goruntzkoa denez, lurrazalean dagoen ura lurrundu egiten da. Horregatik ekuatorearen inguruan beroa egiten du eta euri asko egiten du, baita ere lurruntzeko kapazitate hori duelako eta gero noski euria egin dezake. Eta eremu horietan egongo litzateke hain zuzen ere klima tropikala.
Baina ekuatoretik urruntzen goazela, aire hori berori gabe geratzen hasten da, eta euria egiten duenez baita ere, uri gabe gelditzen hasten da. Eta dentsitatez, hoztu egin denez, beruntz joaten hasten da. Hori gertatzen da gutxi gora bera, latitudinalki 30 graduko latitudetan. Bai ipar hemisferioan, bai hego hemisferioan. Eta ipar hemisferioan adibidez latitude horretan dugu Sahara desertua, Mexikoko Chihuahua desertua, eta hego hemisferioan Atacama edo Australiako desertuak. Ze kasualidadea, ez? Justu, zea hori, aire hori beruntz doan, haize lehor hori beruntz doan eremuetan desertuak egotea. Bueno, ez da kasualidadea. Esan dugun bezala, eremu horietan aire lehorrak beruntz egiten du, eta beraz presio altuak antizikloiak sortzen dira, eta lur osoan zehar ditugu bi banda desertuz beteta, bai ipar hemisferioan, bai hego hemisferioan. Justu hori gertatzen den tokian, ez? Ekuatoretik haize hotza beruntz iristen den toki horietan. Eta berdina gertatzen da poloetan. Poloetan ere antizikloiak ditugu, orokorki esan da, eta eremu hauetan ere haize hotza eta lehorra iristen da atmosferako goi altitudetatik lurrerantz. Beraz, desertuen eta poloen artean, bi antizikloi horien artean, borraskak ditugu, modu orokorrean esan da baita ere, esan du gau aldatzen dela, baina modu orokorrean ala da, eta beraz hor pilatzen da aire epela eta hezea. Eta hor izango genuke, adibidez guk dugun klima epela. Eta falta zaigun azken elementua, kliman baita eragina handia duena, da haizea. Haizeak antizikloien eta depresioen edo borrasken artean presioa berdintzen du. Antizikloietan presio handia dago, borrasketan presio baxua. Beraz, puxika bat bete eta airea irteten uzten dugun bezala, aireak presio handitik edo presio handiko eremuetatik presio baxuko eremuetara bidaiatzen du. Eta hori da lurrean gertatzen dena. Eta horregatik ditugu haizeak presio altuetatik baxuetara, haizea mugitzen delako presio horiek berdintzeko modu bezala. Fisikoki hala gertatu behar duelako. Beraz, hau da gure lurreko klima, ez da zaila ulertzen, ez? Gero baditu noski pieza txiki pilo bat, baina orokorrean hau izango litzateke gure lurreko klima baldintzatzen duena. Temperaturaren eta lurraren errotazioaren arteko erlazio bat, presio ezberdintasunak sortzen dituena, airearen arteko presio ezberdintasunak, eta haizea presio ezberdintasun horiek berdindu nahi dituen elementu bezala. Agian jada ohartu zarete, baina temperaturak elementu oso garrantzitsua da gure kliman. Eta gaur egungo klima aldaketa negutegiko gasek eragiten duten berotze efektuaren ondoriozkoa da. Beraz, klima larrialdian badakigu lurra behar baino gehiago berotu dela eta berotzen ari dela, eta horrek aipatu ditugun zirkulazioa eraldatu dezake, edo aldaketa txikiak edo handiak eragin ditzazke, antizikloien eta borrasken arteko aldeak handitu ditzake, eremu batzuk gehiegi berotzen direlako, besteak oso hotzak gelditzen dira, eta haizeak ere, haizeak oso bortitzak izan daitezke, presio desberdintasuna handitzen delako. Beraz, labur bilduz hori da klima aldaketa. Lurraren temperatura aldaketek eragin duten klimaren modifikazio bat edo birmoldatze bat. Eta horregatik espero dira, hain zuzen ere, fenomeno meteorologiko
muturrekoak edo, hori ere asko entzuten dugu gaur egun, muturreko fenomeno meteorologikoak egongo direla klima aldaketagatik, eta bueno, azken finean hori da, berotze globalak, temperatura handiegiak ditugulako eremu batzuetan, eguraldi batzuk edo okerrera egitea eragingo du. Baina zer dira muturreko gertaera meteorologikoak? Azken finean dira eskualde jakin bateko eguraldi erregistro historikoan, hortan oinarrituta identifikatzen diren momentu edo gertakari jakin batzuk. Muturreko eguraldi gertaera hauek ohikoak baino euri gehiago egitea izan daiteke, edo elur gehiago, edo temperatura altuegiak edo baxuegiak izatea, haize bolada bortitzak, eta beste hainbat eta hainbat elementu klimatiko behar baino handiagoak edo baxuagoak izatea. Normalean gertaera hauek muturrezkotzat jotzen dira, baldin eta eremu horretan bertan gertatutako antzeko gertakari meteorologikoen 80–85% desberdinagoak badira. Hori izango litzateke 85 bataz besteko horretatik at gelditzen diren gertaerak. Baina, muturreko gertaera meteorologiko hauek alde batera utziko ditugu eta kliman eragin oso handia duen beste efektu bat ezagutuko dugu, azalduko dugu, ez da oso ezaguna, baina efektu oso handia du kliman eta beraz, honi helduko diogu. Temperaturarekin zuzenean erlazionatuta dago eta albedo efektua izena du. Albedo hitzak zuria esan nahi du eta adierazi nahi duena da gainazal bati iristen zaion erradiaziotik zenbat islatzen duen gainazalon horrek. Beraz, gainazal baten albedoaren balioa gehien bat gainazalaren koloreak erabakitzen du, koloreak propietate fisiko bezala hori delako esaten diguna zenbat xurgatuko duen eta zenbat islatuko duen. Eta seguruenik denok dakizuen bezala, kolore argiagoko gainazalek albedo balio altuagoa dituzte, erradiazio ia dena islatu egiten dutelako, ez dute xurgatzen erradiazio hori, beraz ez dute energia xurgatzen eta ez dira berotzen beraz. Eta kolore ilunagoek albedo baxuagoa dute, gehiena xurgatu egiten dutelako eta gutxi islatzen dutelako. Hau, pentsatuko duzu, adibidez, kotxe beltzak gehiago berotzen diran, udan, adibidez, edo arrazoi honegatik baita ere kamiseta txuriarekin, bezala, bero gutxiago izango dugu. Baina lurrazaldean baita ere gertatzen da, lurrazaldean baditugu kolore ezberdineko gainazalak, adibidez basoak, edo itsasoa, edo mendietako arrokak, edo soroak, edo hondartzak, baditugu lurrazalean eremu oso desberdinak, kolore desberdina dituztenak, eta beraz albedo desberdina dute. Beraz, kolorearen arabera, albedo hori aldatuko da, eta beraz, xurgatzen duten erradiazio hori ere desberdina izango da. Eta hemen aipatzearren, landareak adibidez berdeak dira, ez argi berdea xurgatzen dutelako, baizik eta argi berdea islatzen dutelako, fotosintesia egiteko urdina eta gorria erabiltzen dutelako gehien bat, berezitasun modura. Baina, badira gure planetan baita ere tokiak oso argiak direnak, adibidez, poloak, edo elurtutako eremuak, Himalaiako gailurrak izan daitezkeen bezala, edo izoztuta dauden eremuak. Eta hauetan, zuriak direnez, gehien bat, albedoa oso handia da. Ia gehiena islatu egiten dutelako eta beraz gainazal horiek oso gutxi berotzen dira. Gizakiaren jarduerarekin eremu hauetan eta beste batzuetan baita ere albedoa aldatu egin dugu.
Eta adibide argiena izotzaren eta elurraren urtutzea da. Lehen izotza zegoen lekuetan, adibidez Antartikan, izotz hori edo glaziar horiek urtutzen baldin badira, azkenean agerian gelditzen den lur zati hori, Antartikan lurra dagoelako izotzaren azpian, eremu askotan behintzat, lur horrek energia gehiago, eguzki energia gehiago xurgatuko du eta beraz gehiago berotuko da. Eta adibidez, iparpoloan, hor ez dago kontinenterik, ez dago lurrik, eta esango duzu, orduan albedoa ez da aldatuko. Bai, ze ur likidoak, ur solidoak edo izotzak baino energia gehiago xurgatzen du. Beraz, izotza urtutzen denean, ur likidoa gelditzen da, eta ur likidoak bero gehiago xurgatzen du eta gehiago berotzen da. Beraz, azken finean, albedoa da elkarra elikatzen den prozesu bat, geroz eta izotz gehiago urtu, geroz eta gehiago berotzen da lurra zala, eta geroz eta temperatura altuago hartzen du, geroz eta gehiago urtutzen da. Eta, azkenean baita ere, kutsadurak elurra eta izotza zikintzea eragin dezake baita ere, eta horrek ere aldatu dezake albedoa. Beraz, argi gelditu da, albedoak ere eragin handia izan dezakela kliman, temperatura aldatzeko kapazidade handia duelako. Eta, aipatu dugun muturreko eguraldi edo eszenatoki horietako bat, adibidez dira, bero boladak, azken aldian asko entzuten ditugunak. Geroz eta ohikoagoak dira bero boladak, toki batzuetan besteetan baina gehiago, eta noski klima aldaketak eragiten du, geroz eta bero boladak gehiago, eta geroz eta bortitzagoak izatea. 2023ko uztailean adibidez, eguneko bataz besteko temperatura globala izan zen 17,3 gradu zentigradukoa. Eta ez dirudi, baina oso datu altua da, ze kontutan izan behar da, poloetan, Siberian edo dena delako lekuetan uztailean ez duela berorik egiten, eta bataz bestekoa 17 gradu izatea oso altua da. Orain, urtero entzuten ditugu, temperatura balio geroz eta altuagoak, 50 gradu eta egiten dituela seguntze tokitan. Baina, datu horiek nahastu egin algaituzte, ez delako berdina 50 gradu horiek desertu batean egitea, horrez litzateke izango muturrekoa edo bezain muturrekoa behintzat, edo eremu epeletan egitea, adibidez Nafarroan 50 gradu egitea, bardetan beroa egiten du, baina agian ez horren beste. Beraz, hau kontutan izan da, ikerketa batek aztertu zituen hainbat urtetako bero boladak, handienak izan zirenak, ez? Baina, temperatura absolutuak erreparatu beharrean, hau da, 50 gradu, erreparatu zuten bataz besteko temperaturarekiko ze desberdintasun, edo ze desbiderapena, hobeto esan da, zegoen datu horietan, ez? Hau da, temperatura normalak baino zenbat altuagoak ziren temperatura horiek. Beraz, azterketa hori eginda, aurrez identifikatu gabe zeuden hainbat bero bolada ikusi zituzten. Agian, 2000 metrotara uztailean 20 gradu egitea, 20 gradu ez delako temperatura absolutu altu bat, baina segun nun egiten duen, bai izango litzateke bero bolada. Eta noski gainera oso aldakortasun gutxiko eremuetan, adibidez tropikoetan eguraldia o temperatura oso gutxi aldatzen da. Esan dugun bezala, oso nahiko establea delako tropikoetako temperatura eta beste variable klimatiko batzuk. Baina, beraz, eremu horietan aldaketa bortitzak gertatzen baldin badira, bertan bizi diren bizidunak eta baita gizakiak ere, ez daude hain prestatuta muturreko egoera horiei aurre egiteko.
Adibidez, klima kontinentalean, egunean zehar agian 30 gradu dituzula eta gauez 10 edo gutxiago, bertan bizi diren bizidunak eta baita gizakiak ere ohituta daude, eta agian ez litzateke hainbesteko arazoa izango aldaketa bortitzak izatea. Eta beroaldien ondorio lazgarrienetako bat da gizakiari begiratuta behintzat sortzen dituzten heriotzak. Hego Euskal Herrian adibidez, urtero 33 lagun hiltzen dira klima larrialdiaren ondorioz gertatzen diren bero boladengatik. Hiriburuz hiriburu begiratzen baldin badugu, Bilbon 13 heriotza gertatzen dira, 7 Iruñan, 7 Donostian eta 6 Gasteizen. Eta baita kontutan izatekoa da, bero bolada hauen ondorioz gertatzen diren heriotza gehienak herrialde txiroagotan gertatzen direla, eta hauek direla hain zuzen ere berotegi efektuko gasen emisioari eta oro har klima aldaketari eragin gutxiena edo klima aldaketa gutxien eragiten duten eremuak eta gizarteak. Eta berezitasun gisa baita ere, beste berezitasun bat ikusi dute hirietan hodei gehiago pilatzen direla landa eremuetan baino adibidez. Eta hau pentsatzen dute dela hirietan bero gehiago akumulatzen delako eta beraz urak lurruntzeko gaitasun gehiago duelako baita ere, baina baita euria sortzen delako partikuletan pilatuta gelditzen diren ur molekulengatik eta horiek gora igotzean eta prezipitatzean euria sortzen da. Beraz, bitxikeri modura hirietan, klima aldaketak esan dezakegu moduren batean, hirietan hodei gehiago pilatzea eragiten du. Hau izan da guztia gaurkoz, klima aldaketaren oinarriak ikusi ditugu, ezagutu dugu nola funtzionatzen duen gutxi gorabehera lurreko klimak. Baditu bere gakoak, baina uste dut modu sinplean azaldu dugula, eta argi gelditzen dena da klima aldaketa benetan gertatzen ari den zerbait dela, eta ondorio handia dituela. Albedo efektua ere ezagutu dugu, oso garrantzitsua klima aldaketan baita ere, eta gaurkoz horrela utziko dugu hurrengo saiora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.